Oye, ¿me ayudas con mi euskera? Dentro de 2 meses voy a hacer el examen de B1 y la verdad es que estoy bastante nervioso. Así que he pensado que os voy a compartir uno de mis idasmenas para que me des vuestra opinión y vuestros consejos y así de paso pues lo leo en voz alta y así también mejoro mi ahosco. Es muy corto. Kalean nengoen arratsalde batean, euskaltegitik irtendakoan, diruzorro bat topatu nuen lurrean. Makurtzerakoan konturatu nintzen norbaitek presaka galdu zuela. Hasieran ez nuen ukitu nahi izan, ez nekielako zer egin behar nuen. Baina nire ingurura begiratu nuenean ez nuen inor ikusi. Orduan diruzorroa ireki nuen barruan dokumentuak zeudelako eta jabea nor zen jakin nahi nuelako. Eskuspusero bat naizelako. Naiz eta presaka ibili poliziara eramatea erabaki nuen. Egokiena hori zela iruditzen zintzaidalako. Nire semearentzat eredu ona izan nahi dudalako. Gainera, niri ere ez litzaidake gustatuko nire gauzak galtzea. Hala ere, bidean nengoela, telefonoak jo zuen, eta diruzurroaren barruan agertzen zen izan itzela. Berarekin hitz egin nuen eta oso orduri zegoela konturatu nintzen, bere dirua galdu baitzuen goizean. Horregatik, zuzenean berarekin geratzea erabaki nuen. Naiz eta denbora galdu pozik sentitu nintzen. Jabeak eskerrak eman zizkidalako eta nik gauza zuzena egin nuelako. Baina nolabait epaiak ez zidan sinetzi. ¿Qué te parece? ¿Te ha gustado? ¿Por qué no me dejas tu opinión y tus consejos en los comentarios? Belsat cada dibat, agur!